gizonari. Aiba. Aupa! Kaixo! Barkatu, hemen ikusten zaitugu super gustora, zu arrantzaleatzea. Bai, arrantzali nahi bai. Aha. Arrantzalia zea edo izan zea? Bueno, honen abila arrainetan. Hono sartuta nahota ez. Baina, eta ze izan zea? Aitak inun izan 10 urteaz. Ostra, 10 urte! Guri emateizki olako misioak eta da pixkat, komunikazioa, nola aldatu dan, gaur egun, eta nola zeon, ez? Leheno nola komunikatzen zinaten da. Bapatian pentsatu dugu, ostras, arrantzaliak garai baten, Alkarrekin, itxasuan, radizuak eko hau zen. Komunikatik ginean, txomin zelan zorrero, zer da bisuro, ze arrain da bisuro, zetara zabizea horre eta horrek, inen bizten duzan da. Eta radioakin arazoak zeudenean, ze, karo, hori igual etxekoak bebai egongo zian arduratuta, eta hori nola eramaten zan? Bueno, etxekuk eta eserina inbesteri polako duten. Orduan ez zeuan hemen etxekuntzako ez zeuan zan radio horik eta. Claro. Eta zenba denbora ote zinaten itxasuan? Luzena jota itxasun eta hiru eta bosteun. Eta nola ematen zenuten, bueno, etxekuekin igual harreman hori ez eukitziekin, edo ez komunikatziekin, edo... Ezin dulako komunikatzekukin. Eta hori nola ematen zenuten, itxaso erten dakun pixkat deskonektatzen zenuten, edo ahazte zenuten, txibatu edo... kentzizan da lista, hala. Guztiz. Hemen oini. Eta gero, egun pilo bat ematen zen dituzten horre itxasuan, eta zuen artean bebai, elkar bizitza eta nolako bazan, eta zuen arteko harremana. Una zan. Ondo arreglatek ginen, bai. Eta eskerrak ez da, ze bestela inbeste egun da. Bestelanako, honik anregiri zarri zotzat. Amazazpi gizon, amazortzi jute ginen, anao, tiru metroko txalopan. Claro. Da azorezetan, nune guan arraina barez ez jume ginean. Zitxasua urez beti da, ez da arrainaz beti da. Claro. Eta gu batzutan pentsatze deu, saria bota eta antxe, pum, arraipila ateatziala, ez? Bota tutz. Claro. Bota hartun bez, bestera jundalako. Eta zuen artean, zertaz hitzeite zenuen orduak pasatzeko, edo adibidez arraiketze honian, saion bertzen nuenean? Eguna zanian, hartunetan dake bizenian, betiko ezun entretenimentua, ara behirero, horra behir, itxasora behirero, arraina saltara gero, ez da gero, gero gabat betxen induen balo. Lagunak zineten? Edo langileak? Langileak, eta lagunak bai. Lagunak, lagunak. Ordu asko. Denbora, opentsa, endako, ze bestela? Momentu ez du bekuiru ze. Bai, momentu estuak. Adibidez, emaztiak eta nola bizizun hori. Bai. Gogor biziko zun, ez? Guramak ezate dutzen aitari. Zeu, buruan dizorra aiketako neke hiru semik itxasuan. Da gero txarren azean biruan aziuk ebide ginen alkarreaz. Batea ibiltze zinaten gaina? Da, ebapor bate, txalpo bate. Claro, orduan preokupazioa, claro, de repente zoze gertauta, claro. Baina, oin gaur egun ze erabiltza komunikatzeko, gauzak aldako ziren ba, ez? Garaiak itxasu inza zein justu, Medizini baino gizoa adelantara itxasu da. Lehen zekizuna, gitzibe gaura bera, ametxen ongo nahi, xorro ongo nahi, jarazatxu ongo nahi. Zeko zeuz, zona bat beti gutxizen duen ez da baiza. Don danatako zuz apuntata. Zakatu GPS-iari, zakatu bestiari, zakatu nere, haren markaten gaituz. Lehen zan gehiago igual zeuen kalkuluak, ez? Osea, horre ongo zan, baita ere igual naturakin beste kontakto bat, ez da? Oso intuitiboa, ez da? Bai, ez da? Igual observazio bat edo... Claro, baina dana makinak, ja. Eta noaino biajau izan dezue barkuen, edo ze... Biajan azer, norarte biajarun, azigarin azorezetan, da bertol arte. Da gero jo ginen harakana, baltzakana jo ginen ian, hazi abizanen. Noa? Abizan, baltzakan. Ostras, baina hori... Surafrikan ziar. Bai, bidoi eder. Eta, karo, hane nola zan euskaldunek iriste zienien, edo hori beste sare mota bate bada, ez? Bai, grupotxu bat jute ginean, ugala amengo kosteriro, makaltzen zarinero, buscar la vida. Topa emegin nun zeo zer. Urtik amabila bete dagoz. Da eunero jambiu, da jute ginean
bila, zeren bila. Da topetxe gendu bat, Bai, eta gero, han bertakoakin hitzeite zenuen, edo harremanik etzenuen eukitzen? Egote zirin bertan, aretan, frigorifiko handizetan, aretxetara, eta atik gendu narraina, eta bertako enkargau ero etxe zirinak ero, baltzak izan arren, ondo etxe ben erdera, Bai, ondo egite zuen, osea, erderaz komunikatzen zen. Zueke bai, zueke bai erderaz ondo. Altan bestia. Igual zueko perro. Altan bestia. Earki, zu bizizu radio gabe, radioakin eta oain modernidade danakin, eta zuk WhatsAppa erabitze aldezu. WhatsAppa? Bai. Esto no izakimet. Ez dezu nahi, baina mobila, bai. Mobila, bai. WhatsApp es demasiado alcahueta, ya. Bai, alcahueta, ez? Alcahueto. Bai, kotillo gehiagi. Eta familikoakin zenbatian behin hitzeite zenuen? Portura sartzekin nien igan. Ah, bai, Da, abizo de konferentzia ipine bihar. Ah, konferentzia jarri behar. Dugan ara telefonikara, ipine abizo de konferentzia, ze emaztiro, bertome bai zuen bihar da telefonikara, eta gero hanek itxe bene llamadia, eta gero handizeko bonekatekin nien, gero telefonora. Bai. Bueno, Earki, haizu. Ez dakit, igual barkon bat. Bai, gu barko bat ikusteagoaz. A ber, di hasieraren egon oso ez nio zentzu bilatzen, baina kriston zentzu Bai. bilatzen. Uste ja sartu bergala misiluen. Venga, tope, Erika, oso ondo. Hori da jarrera. A ber, barko txun bat hortik bilatzen du nola. Hemen lekitxon ez dagoezu babakarrito. Ah, bai? Bueno, horren bila jugo gea. Horren bila jugo gea. Horren bila jugo Kalamuga. Earki. Baina bera itxasun dago zuen. Ah, bai. Bueno, aber topatzen. Zer topako dugu. Aber topatzen. Bai, guazen Bai, eta... bueno, aizu eskerrik asko, asko, Vale, Ondo ez segi, eta WhatsAppa ez erabilik. Ez duna.